Ni esaten dut askotan, justo abestiak justo bideak direla. Eta askotan galtzen garela, justo abestiak egiterakoan, bide horretan, iten dugu pilo bat buelta, eta gainera azkenean ez dala heltzen inora. Orduan, iten dozunean olako abesti bat, negua jandata, egin dozu bidea, baina autopista, ergaldoia, jende guztia sartzen da handik. Negua joan data izan zen fenomeno sozial bat. Bai. Zuen eskutatik ere ies egin zuen fenomeno bat. Bai. Nola bizi izan zenuten zuek? Momentu batzuetan oso ondo, izan zen gozada bat. Nik horatzen dut, negua joan data atara gendunean, MySpaceen jarri, gara horretan MySpace egoen, supermoderno, eta pilo bat bizita izan zituen atarazanean 2010ko azaroan edo, orduan atarazitza hortik, Kanadako festival batek deitu zigun bere festivalara joateko. Joan 2011an martxoan joan ginen Kanadara ara jotzera, justo bideoklipa atera zen momentu horretan gu kanpoan geunden, eta izan zen bombazo bat, pio bat mezu, heltzen ez daki zer, eta izan zen sekulako bombazo. Ja, bestia, zegoan gorantza joaten zen, da ja, bideoklipana izan zen sekulako. Erabaki zenuten abestia zeinu hizkuntzan ateratzea. Ez dakit horrek ere eraginik izan ote zuen, ez? Ze azalpen eman diozue? Guk ez, gauza izan zen, kontzertu bat egin gendula Bonberenean, eta kontzertu ostean, etorreiatan tipa bat, DVD batekin. Eta esan zean, betu, nik hau egiten dut. Mesedez, nahi baduzu ikusi, eta bale, hartu nuen, eta Ainhoa Moyua zen, eta Ainhoa Moyuak eman zigun, bera bideo baten, zeinu hizkuntzan negua joan data egiten. Eta ikusi gendunean jarri ginen negar baten, eta bere telefonoa zegoen, eta deitu genion, izen nahi duzu gure bideokliparen protagonista, da baietz. Eta horrela sortu zen, egia zen, ez gendun esertan pentsatu. Hori gero etorri zen, esaten zon, ze polita, horrela ere, gorrek entzun aldute abestia, Ainhoak nola egiten duen, nola markatzen duen dana, oso emozionantea da, nola egiten duen, eta nola transmititzen duen. Orduan zen beste aukera bat, jendeari musika zabaltzeko, baina esan guk ez gendun esertan pentsatu horrela etorri zitzaigun, hori Ainhoa Moyua izan da gure aingerutsua.